Laugarren, John Sánchez. Hirugarren, Iñaki San Millán. Bigarren, Iñaki Meñaka. Eta talde hau, ekipo hau burutzeko eta euren izenean alderdiaren egitasmoa aurkeztuko dauen Itaskun Bilbao. Bueno, lehenengo, arratsaldon etorri zarean guztioi. Bueno, Felizek esan daulez, ni Izaskun nahi, amintako gure ekipue. Da, bueno, badakitz, kandidaturik urten dagoenik eta gora, komentaro asko esan izena. Batak, gazti izena hiela, bestiek, andraskoa, oba izango litzekela gizonezkoen. Bueno, oneri, zer esan dago. Lehenengo, bai naizela gaztien ni, eta bai nigaz duen jentie. Baina ez gaztia izen, gu pentsaten du gutakun asmugaz, gutakun alaitasunegaz, eta beste gauze askoaz, gauzek aurrera elurle izela ondo. Bigarren, andraskoa ez, oba izango litzekela gizonezkoa. Bueno, oneri bez zerrezan, ni pentsaten dut eta pentsatu danok momentu honetan holan pentsa behar dugule, persona baten kapazitatea ez dela inoiz meiduten andraskoa eta gizonezkoa dalakon. Bueno, da honeri gauze bat argi okin behar da. Andraskoa, bermion danotakigu andraskoak lehen, orain eta beti beharrazko intzauna. Dori kontuan euki behar da. Da hori, geu gara lehenengokue, bermiotarro zikeran, pentsabi ordune holan ez dala esan behar. Andrak, nahi gizonak, kapazidadi personena da meidu behar dana. Da holan, da horretarako eigugu lana. Ez andra bakarri behar reitzeko, bai euren deretsuape gizonales bardin okitzeko. Beste gauze bat jakin dizuen. Asko pentsatzen dau gizonezkoe maize baten atzien honezkeno, gauze hobeto konponduten dizela. Gizonezko beste errespeto bat dakola. Nik esango txuti bebai beste gauze bat. Udaletxean inoiz ez dizela gauzek injarrez konponduten. Han gauzek, udaletxean, da bai leko askotan, gauzek berbaz eta buruz konpondu behar dizela. Dago horregaz asmogaz gu ez aurrera. Ni, da nigaz duen ekipuek ikusten zuen gaztie dala. Bai. Eusko Alderdi Jeltzaleak, orain gutan Bermioko Eusko Alderdi Jeltzaleak, zeitik elegido hain jente gaztien. Bueno, lehenengo, eure pentsa daubie, udaletxe bat momentu honetan enuteko, jente preparadie txun behar dauela. Horreintzitako gure tartien, baserritarra, azite, arrantxalie, aparejadorie, maestruek, ekonomistek, enfermerak eta ni lizenziadie en derecho erderaz esaten dana. Eta beste gauze bat eskartu bihar jatxo Eusko Alderdi Jeltzaleari, Bermioko Euskal Alderdi Jeltzaleari. Boto bat konfiantza dune imintzau aurten gaztietan. Gaztiok, hemen zauzinok eta hemen ez dauzinak, bebai, jakin behar daue gauza bat. Gure zarrak lahan askoin jaula, beti, orain eta lehen, antortzien zue beti biztute eukitzeko. Orain gaztiok hartun bidu hori antortzie, eta inbidu alegine bihar, gogoz, alaitasun, hori zue gero eta gehiago biztute egoteko. Gero eta injar gehiago.